Haragi mota asko dago eta prestatzeko modu asko ere. Musika jaialdi asko dago, baina gaur ezagutuko duguna bezalakoa gutxi. Plater eta musika jaialdi bereziak izango dira gaurko protagonistak gure saioan. Adi lagunak. Haupa lagunak, eguerdion, eta haupa garatz, eta oian ongi etorri. Zer modu zaudete? Txitxaregia hemen, bakit ekitaldi berezi batekin zaudetela, ezta? Musikan inguruan. Zer topatuko dugu bertan? Bai, bueno, bihar Galdako musika bizian jaialdia jarriko dugu ja martxan. Eta hori, bihar eta zapatuan izango dugu, hainbat lutier eta hainbat talde, Galdakon bertan, bihar bertan, Galdakaon, orduan, txitxarek ja dantzan, egiko dituzu, ez da? Bai, hor da. Ados, esan behar dio hemen jendia, zergatik jun behar dan, zer berezia topatuko dugu? Ekarriko dugu zelako Euskal Herrien moduen estatu propiazteki esan musika taldeak, bertara. Orduan, identifikatua sentituko gea gure bai, ez da? Bai, oso. Ze ona, nondik handatozten? Kornuaiesetik, Bretañatik, Kosobotik, eta gero Euskal Herriko bi musika taldeak. Ona, desentetik etorriko dira, ez da? Hoi ambientia ongoan abia, ze ona. Bueno, gaur, bakizue biharkoa eta etxikua berezia izangoa, guk gaur bai hemen haragi puxketa berezi bat ingo deu, erreginan bokatu da deitzen da, hau txekorran zati berezi da, hemen tapan onduan da ona, eta ingo deu, haragi hau prestatu, marmela bat ingo deu asana joakin, hor banana hori pregituta, eta aldi berrian bihar da etxiko festa zitzein. Ados? Oso ondo. Adi lagunak, saio bikaina atorreta. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz pausu errezetakin nundik noa jungo gean. Ados? Bueno, hemen ningo deuna da oporto saltxa bat. Eta oso erresa, dakau oporto ardua, dakau esne gaina eta salda. Botako ditugu ontzi batean eta murrizten utziko ditugu. Gio, loditasun pixka bihar bat deu, gio igual, harto irineakin edo lodituko deu, puntxua emango dio. Hoi izangoa, saltxa geharagin gainen botatzeko. Aragia zuek okela, ez da? Okela esan berdez, okela. Okela, ingo deuna da pixkat ontzen jarri. Nola ingo deu? Batzu jartukoet, ale batzuk, txikituko ditut, txiki indan, olio tanto batekin dagatzakin, utziko ditugu hor, 10-15 bat minutu pixkat ontzen aragiak. Gio ingo deun gauza bakarra da, pregitu, eta tiratxo batzu moztu, eta plateraratu. Eta laguntzeko ingo deuna da, aseneio marmelada bat. Aseneio marmelada erraz ingo deu. Ingo deuna da, aseneioa zuritu, dena tiretan moztu, zuri gailuakin, eta lagako deu azukretan ontzi batian, baitare, laranja, azala eta sukuakin, eta limoian azala eta sukuakin. Bai, sukuateata eta bestia berrinduta, arraiadura ateata. Guk lanen usten dugu hau normalen 48 ordu. Iaia bi egune beran. Ordun mardultzen da hor bertan asanailua eta gio horrekin ja marmelada egiten hastegea. Bale, hoi lagungarria horrengoa eta bigarrengoa, txip batzuk ingoitugu, banana matxo honekin, fina moztu, pregitu oliotan, jarri papelian pixkat koipia juteko, eta plateraratu patata pregitu izango balia bezala. Ados? Bueno, nik hasiko naiz hemen, aragia, pixka garbituko, pixkat, zeatik hemen azten bagea, dakan koipia guztiak entzen, azteko tamen grasiak enduko jo, eta gero aragi gabe geldituko. Ordu, niten diotena da pixkat tendoi pare bat ola gogorrena dazkanak endu, eta gainontzekoa jarrikoet batzuitan. Eta zuen lagunduko ja zuen marmeladakin, bale? Orduan, ontzila utziko hemen, inberduna da, zuetako batek, ingozuna da lehen da bizi zuritu, eta behin zurituta da honian, gero jarraitzen dezu tirak ateatzen eta dana tiretan ateako dugu, bale? Hori ingozu bisa asana joakin. Eta zuk, garatz, ingozuna da, hemen, lehen da bizi ateako jozu, bilai, raiadura, esan deten bezala, hemen dakazula, nabazu, zuzenian ja, raiadura bilena hemen utzi, eta gero, erditik moztu, zuko katea eta zuko sartuko jau bertara, bale? Venga, ja, lanen hasi gehala, mingaina ematen hasi behar gai, ezta? Bueno, kontatu bihar, ze taldekin hasiko da historian, ze topatuko dugu holtza gainean? Bueno, bihar, azteko arrastiko zazpiretan kale animazioak ingo dugu, taberna ibiltaria,
Taberna ibiltaria. Hori da, horrek ja urtero datoz, azkenean, klasiko bat bihurtu dira. Herria mugitzen dute eta jende pilo bat urteinako ikustera. Eta hori zer da, txaranga moduko bat edo oso-osola, ozez? Ez musika betiko abestiek eta lan joten da horie eta herri guztia anima egiten da. Vale, eta herritik bueltak abiltzen dira? Hori da, ze ona. Bai. Jende harrapatzen jutea, gero eta jende gehiago, Oioketa. Ados. Vale, hoi zazpitan esan dezu, zazpiterritan orduan. Eta gero bederatzi terdietan hasiko ziren Destouez taldea. Destouez taldea, nundik handator taldea? Kornuai ez. Vale, ze musika mota jotzen duen? Zelta apur bat hiri izango duen. Bai. Ados. Eta hori adibidez, horutan hasiko da? Hori bederatzi terdietan. Bederatzi terdietan, vale. Eta zenbat talde hongo dira guztira? Zer ordu arte iraungo du kontzertuak edo ekitaldiak? Bueno, bier Kornuaieseko taldean ostean dekoguna da bertako taldea, Gosategi. Bai, así. Hemen, hori jokuak, bertakoa, Gosategi. Ona. Ondo. Dantzatzeko eta besteko apur bat. Ze ona. Vale, eta ze ordu arte? Gehiago, baten bat gehiago hongoa, opi kontzertuak izango dira? Bier horre bier. Bier hori izango da orduan. Vale. Ona, orduan, aurrengo egunean, kontuz, urrengo egunean, azkenengo Coca-Cola kalte indizun, Oioketa. Azkenengo eguna potente, Ona. Odo. Ta, hori ze ordutan bukatukoan, nola izangoan, zer dago prestatuta? Holtza, karpa, zek topatuko dugu eri izteganian galdako? Bueno, galdakon Iturrondo plazan urtero moduan jartzen dugu 50 metrotako karpa bat. Vale. Karpa eharra orduan, ez da? Handia. Vale. Han bentzosna dagoelarik eta taloak ere afaltzeko. Bai, Danerik egin leike. Ona. Jaialdian. Eta hori gero holtza dago, holtza handia bebai. Eta horre hongo dira Destouez eta Gosategi. Ordu batak aldera edo amaituko da, ordu bat erdiak. Bueno, jente azkenean joteko lasai etxera urrungo gunean gehiago, atorrela. Ondo pasa, baina ez pasa. Txintxo ibili gaina, Ondo. Bueno, eta hostialdian topatuko dugu, ez da? Urrengo gunean larun batian, ze topatuko dugu? Goizan goizeti hasten gara lutierra soka bategaz, eta bertan bertakoak eta kanpostarrak eukiko guz, eta musika zuzenean bebai, eta umentzako tailer bat egiten dugu musika tresnana bebai egiten daurie, eta beraz dago danontzako zeo-zer. Ados. Eta hori ja orduan zapatuan goizetik gan, ez da? Bai. Ados. Bai, eta gero goizean ere... Eta esan dekela afaltzeko nengokela aurreko gunean talua, gozaltzeko zeukiko dugu. Tortilla, patata. Tortilla, patata, vale, zeo-zer. Beti, tortilla, patata, gilda batzuk, seguro. Hori betikoa, bai. Eta hori goizean zehar, Galiziarrak ere etorriko dira, fanfarria baten, herritik zehar musika jotzen, eta kaleak animatzen. Kaleak animatzen. Ona, Galiziko jendia ongoa, eta ze musika motak ikarriko kaletik ibitzeko? Azkenean Galiziarrak euren instrumentoak ez etorriko dira. Gaitak historia. Eta hori entzungo dugu. Eta gero jarrastien. Galdera bat, hau ja, edo gehiago zuritu behar da. Oso ondo, eta gaina bi kainindek behitzen nahi nituan da vuelta txuila harrapatu gabe. Oso ondo, alatza ondo. Vale, eta gero, bazkaltzeko zer dago? Herri bazkarilla o bakoitza ja hori pixka berek gausin behar du? Lasai. Eta arratzaldean berriro vuelta. Hori da. Arratzaldean arrastiko zazpiretan berriro azten gara, beste kale animazio batekin, eingo etorriko da. Vale, eingo, nundingoa di hauek. Bizkaitarrak. Euskaldunak izango ja, eta, bai? Bizkaitarrak, vale? Bai, arratia aldeko trikitilaria gehien bat. Bueno, eta musika, animazioa, azkenean betiko trikipotean edo ikusten dena, hori izango da. Eta gero, gauean ja bederatzietan, hasiko dira, kontzertu handiak edo taldeak. Vale. Hor, plater potolu etorriko gordun, ez da? Bai. Vale, eta ze etorriko hau, ze topatuko dugu goltza gainean? Bretañako talde bat, Start Gym izenekoa. Nola, Start Gym. Start Gym. Olako zoze. Gimnasieto bingo, ez da? Esto pentseta, bueno, gure da buena finoa gure da behin iteiela. Vale. Eta gero Kosobotik. Vale. Bigarren taldea, eta azkenekoa bukatzeko plater kortea euskaldunak, betiko moduen, eta kasu honetan makonak taldea aukingo dugu. Ona. Bueno, eta kanpotik handatoztenak. Bai Betronak eta bai Kosobokoak, ze musika mota ekarriko du?
Kosovokoak direze hijito musika txaranga hori, eta gero Bretainiakoak da zelta, musika zelta. Musika zelta, bai. Así que guaz apur bat lasaiagotik, gero mugimendu gehiagoko kontzertuetara. Hori da, bai. Ona. Ondo. Eta talde guzti hauek dakae aman komunian, lehen esan dezun bezala, Euskaldunak bezala, dakaela... Bai, estatu propia esteko zen taldeak direzela, gure moduen. Beraz, bai. Interesgarria, jaialdia, benetan. Eta hau adibidez, hemen gertatzen da, ikasi dezu hau hasira beste nunbaitetik etorrian jaialdi bada, edo zuek behaiekin elkarlanak egiten dituzue, edo nola? Ez, berez hasi izan, dantza taldeak, Andra Mari dantza taldetik gatoz, eta orduen beti aritu izan gara dantza jaialdietan. Eta esan gendun, zer berezin bezala. Eta esan gendu, segaitik ez musika jaialdi bat. Baina, karo, ez gendune gure esan, berez, betiko jaialdi bat egitea, ez? Edo folka, edo analakoa, badauz, oso onak gainera, eta esan gendu, segaitik ez gara animatzen olako jaialdi bat egitera, ze normalean ez da jaialdi bat. Hortik ikusten dena, edo... Eta holan hasi izan, eta behitu, 9. edizioan gabiz. Eta pentsatzen dut olako... internazionala izan da, eta jende mordo bat etorri taleko guztitatik, behaiekin jendea etorriko, ez da, ikustea kanpoko jendeak topatuko dugu, euskalduna bakarrik ikusiko ditugu, edo ikusten da nasketa berezi bat egun horretan. A ber, gehienako euskaldunak gara, hori argi eta garbi, baina bai ikusi da, depende ze kontzertu ekarri dugun, bai ikusi da kanpoko jendea be interesatuta egon dela jaialdi horretan, bai. Bikain, bueno, nola zoazte horrekin? Eba, pagoaz. Lehendabiziko urratzakin da? Hau dena zuritu. Bueno, lehendabiziko azena joa listo, urrengoan bila, eta geho zukuak ateako ditugu, nik hemen gatza batzu ja, eta olioa botakoet, esan dugun bezala, hau, ontzen utziko dugu momentutxo bat, eta, bueltan, jarriko dugu bai, saltza martxan, marmeladare dana elkartuko dugu, baina bitartean erreportai bat ikustea jungo geha. Ados, bikote? Oso ondo. Zehazki jungo geha, Azoka tabernara ikusiko zue, eta behaieke bai, zati berezi bat erabili due, txekorrana, kanzu hontan ustet mosketa argentinarra, eta indigo zerbait berezi-berezia. Guazen ikustea, guantxe gatoz buelta. Kaixo, Joseba. Guardion, Aitzol Fugazti naiz, eta Azoka Donostia erakutsiko dizut. Azoka Dontokia da, lehenago gure gurasuak eta badakite lehenoztian maiz ambulantziak. Hemen garaje bat zan. 500 metro karratu, bi solairuten banatuta. Solairu hontan ardatza edo oinarria parrilla da. Kazaren inguruan, kearen inguruan, beko solairuko eskaintza, laizteririko da, eta bertan izango da, deitu dugu, chef kartelera bat. Zinean bestela nola daude, pelikula daude, ezta? Bi pelikula daude, eta gero bi estrena daude. Street food formatuan, egongo da lau chef. Lau chef horiek beraiek emango izkidute errezetak, beraien errezetak, eta guk sukaldatuko dugu. Hasiko geha bi sukaldarikin, eta 2 hilabetera sartuko dira beste bi. Orduan, zinean bezala, daude bi pelikula, eta gero daude bi estrena daude. Menurik ez dago, eta jarri deguna da karta bat. Karta hortan daude aldetikan oleixkua, lasterara, iparraldeko Label Rouge oleixkoa, gero dazkagu hamburguesak, bertako aragilekin egindako hamburguesak, egunean bertan pikatzen ditugu guk, hilabetero dakagu hamburguesa desberdin bat, eta gero beste eskaintzetan focaccia bai aldatzen da, hilabetero dakagu focaccia desberdin bat, eta gero dazkagu ensaladak, parrillan egindako beste korte batzuk, dakagu txipiroi bat, erremolatxarekin, eta pelaio saltsa batekin. Berezitasuna bai Azokan da, ikusten zuten bezala, diseinua oso kolektibak egin duna, barra luze bada, eta barra hortan bezeroak ikusi dezake prozeso guztia. Ikusi dezakezu parrilleruak nola erretzen duen, ikusi dezakezu kamareruak nola koktelak nola egiten dituz, eta koktelak beste berezitasun badakau guk, gure koktelak egiten ditulako, koktelero badagolako, eta azkenean prozeso guztia ikusten dut.
Gaur egin dugu duen errezeta da ojo de bife edo bifaren begia, esango litzake euskeraz. Ojo de bife da entrekot baten bihotza. Entrekot bat dazka parte bat aragila dakana, gero daka zaina, gero daka beste pluma bat kanpokaldetik, eta gero bekaldetik daka beste grasa puntu bat, bai? Orduan, bife begia ateratzen da erdiko parteetatik. Bozketa hori argentinarra da, eta guk azkenean gure eskaintzan erabiltzen ditugu bai teknika eta bai idea internazionalak. Osagaiak dira entrekota, patatak egiten duna txikin guztiak kendu eta erdiko parte hori konfitatu, oliotan. Saltsa bat, juguakin eta zurrekin eta egiten dugu saltsa bat. Gero bestaldetik dakau hemen baratxueren pasta eta gero bestaldetik bife begia korte bat eman, eta parrilen erre. Gatza eta piperra utxakin. Eta besteik gado egingo duna da, moztu. Eta besteik gado egingo duna da, parrilen erre. Garrantzitsua da parrilak eukiko duen indarra eta zeinekin erreko dan. Guk erabiltzen duen ikatza da marabu. Marabu, ja, denbo desente da maki modan dago, Eta da landare inbasodore bat. Orduan pila atatzen da. Azokaren platerak beti ditazkate bidila pixka bat. Ez dira platera arruntak. Gure ingurun aragiona dakagu, txuleta oso barneratuta dakagu gure kulturan. Orduan, pensatu gendun Argentinara jun, mapan, produktuan, eta hango korte bat ekarri. Eta jarri genuen beste osai batzuk. Botako dugu zurrerekin egin dugun saltsa. Garrantzitsua da, aragiaren puntua alde bakoitzean bere koloria hartzia, ze alde bakoitzak bere karamelizazioa behar du. Eta hemen jarriko ditugu espinaka osto batzuk, azkenean kolorea eta pistatik ere nola sartzen den garrantzitsua da. Joseba, hau da gure eskaintza bat, eta gonbidatu da zaude, azokara etortzea, Prinkalea 12 Donostin eta gure eskaintza dastatzera. Ai, ama, itzol, ze itxura horrek eta ze leku eharra egin duen, Galanta, txukuna eta ike fundamentu eharrakak, oso itxura honakin. Bezarka da hondi bat eta aukera dakagun bertara juteko. Seguru baiet, pasatuko nau. Bueno, gurian jarraituko dugu hemen. Hemen esan dizuten bezala, ontzen lagadeu aragila, 2 buelta emango zio noiz behinka, eta gero ingo dugu bukaeran prejitu, eta gero platera datu. Hau, buelta eta buelta. Sekretu izango bazan bezala, manipulatu alda pieza hau. Ni jungo naiz saltsa iten, botako ditu banaka, eta jungo naiz reduzioa prestatzen. Eta zuekin berde zuena da, hauek zuritzen bukatu, zuritzen busketan agateatzen, eta izukuak iten, Eta aldi berian jarraitu berde hitzaiten, ados. Aurten zaudete 9. edizioan ezta? Hori. Nola, hasieratik zaudete bertan, antolakuntzan sartuta edo... Ni bai. Bai. Ados. Nik uste 4. edizioan sartu nintzela. Eta hasieratik honea asko aldatu da dinamika edo dinamika berdina da, nola... Ez, dinamika oso antzekoa da, esango azkenean bakoitzak bere lana dauka, eta... Zein dia zuen eginkizunak bertan, adibidez? Nire papeleoa, zaten da moduan, bai. Gazena, zuetzen bezala, eta hori glanena. Bai, honek ja... Barruko lanak ez, eta zure... Eta apur bat, infrastruktura apur bat montatzen duena, azkenean, kausak etortzen direnean, karpara apur bat koordinatzen duena. Karpa, txosnak, txosna. Txosna bai. Tokatzen zaizue txosna nire bai zerbitzen egotia? Bai, Danetik pixkatin behar da orduan, ez da? Bai. Zenba zaudete antolatzen historia hau? Urtean zehar gau 8 bat pertsona, baina gero taldearen laguntza ezinbestekoa da. Hau bakarrik ez da mutatzen. Momentu puntual baten, zaudete jende gehiago. Bai. Lehen esan dezue, estatu gabeko herrialdetatik ekartzen dezuela jendia, ez da? Adibidez, aurren gurtian nondik etorri zian? Asko aldatu alda hori? Hasi izan ginen, betikoak ezagutzen dugu zenak ez, Kataluniatik, Eskoziatik, Oksitaniatik, baina, gero konturatu ginen badauzela
herrialde pilo bat, ez dugu zenak ezagutzen, dauzela hortik galduta, eta, bueno, berez existi duten beste direnik ezakigu bez. Eta adibidez holan esangurantzuenak, edo horrela apur bat izen direz, Frisiatik, daoela... Nunga Frisia zehazki? Berez, Dinamarka da, Bai. eta dago Islandiatik gertu dagoen irla bata, Vale. eta ekarri doguz bai Man Irla, eta hori ja da Inglaterra, bueno, berez, erresuma batua. Ados. Eta dago justo Irlanda eta Inglaterraren... Vale. Gero, asko errepikatzen duzu, jende berdina herrialde berdinetatik, edo saiatzen zate beti aldaketa hori izaten? Hombre, saiatzen gara azkenean urtero herrialde barri bat ekartzen. Ados. Hasieran uste genuela ganera, ez zeudela inbeste, baina bilatzen hasiz gero, eus pilo bat. Jo eta gehiago. Osa, nosbait errepikatu dugu, katalanak ekarri dugu birritan edo, gero Galiziakoak honek kale animazioa, horrek urtero datoz, baina normala saiatzen gara diferentak ekartzen. Ados. Eta lekuetatikan gero ere bai musika estiluak kuadratu behar dizue, edo zein estilo alda etorri? Ez, edo izen estilo ez, usaukin badauena, abestu behar dauri horien hizkuntzatan. Behairen hizkuntzan abestu behar du, ona? Bai, ze azkenean hori da... Karo, bere... Nortasuna, ez? Eta gero horretaz gain, beti ekitea oinarria euren kulturan, baina, bueno, musika gaur egun eratua moduan. Osa, ez da izan behar tradizionala. Eta, bueno, danontzako. Eta zein da hor musikero friki horiek bilatzen ibiltzen dana eta historia horiek ateatzeituna? Badago bat. Jon. Jon. Badago bat, interneten bilatzen dituela, jaialdiak, euren herrialdetako jaialdiak, eurekaz kontaktuan jartzen da. Ados. Eta zein izan da hori guztietatik kutxunena, badakit zaila dala bat aukeratzea, baina batekin igual gehatu zeatenak eta esan dezuela, ama hauekin zuen hemen, eharrat montatu ziguena, eharrat triskantza, eharrat girua jarri zuena edo. Niretzako Eskipiniz taldea, Eskoziakoa izan zen oso talde ona, benetan. Bai. Baina egon dira, Man Irlakoak bai, bete zauen, Osea, horrek etorri ziren pasan urtean izen zen, pasan urtean eta horrekoan. Dani Baldurson eta Kriston kontzertu izen zen, bai. Bai, badauz, Badaude, ez da? Palestinoak Kriston kontzertu, eske joaukin doguz kontzertu oso onak egi esan. Eta Saharako atorri zanean bai, abertu zera Saharaui pilo lehenengo lerroan banderakaz, eta... Bai, eta Palestinakoak izan doguz, orden... Danak deki ezapurtzuet bere zitasun hori, Eta danak aldarrikapen puntxu hori, hori da, aldarrikapena, bai. Bikain. Bueno, hemen, ikusi ezue, bota lehendabizi ardua, lego bota dut salda, eta guain ez negaina, eta murrizten utziko deu. Eta hemen bagoa zilaia, ez da? Osukua botako deu, botako ituzu ere bai, ja mostutako guztiek, eta gidean naztu eta bertan ondutzen utziko deu, bale? Eta, bueno, Andramari dantza taldia ipatu ezu heleno, ez da? Sekulako indarra daka galdaka Andramari dantza taldiak, ez da? Bai. Hau ez da gauza bakarra antolatzeuna, gauza asko iten dira bertan, ez da? Bai, bueno, azkenean Andramarik 67 urte dituen talde bat da. 67, Bai, 1995ean sortu zen, eta hortik erosti, hainbat gauza egiten ditu urtean. Nik uste, hilero ez bada, bilerik behin, zeuzera antolatzen dugula. Igual hasiko litzateke Santa Ageda bestera urtetzen gara, eta gero horrela tradizionalki edo den ekitaldi horiek egite ditugu. Urtean zehar bai. Adibidez inauteriak ere, erreginak egite ditugu maiatzean. Bueno, arte esan dizun dana lurra moitzeko, ez da? Bai. Dana lurra moitzeko, onda. Hoi nahi tokatu zait, Santa Ageda, gaina historias abokadozeko taldiakin, Bizkaian beste erabatea kantatzen zuen. Ez da berdin-berdina abestia. Eta ni hasten ditan abesten da, nahazten nahizat, eta zua izan nahazten, eta bale, igual billo kaigea nahazten, bestia nahazta lagurian igual. Ondo. Eta gainera, Andramarik beak elkartiak egiten ditu, ekitaldi asko, lehenoko gauzak berreskuratzeko, ez da? Bai, bueno, azkenean, familia 1955 abizela hortik bueltan. Badaude... Andramariko jentea izan dana edo taldean egon direzenak joaten zirela herriz herri edo hango tradizioak, dantzak edo batzen. Adibidez hor daukagu Altsasuko inauteriak horra joan zirela, motxorroa zer zen, eta Andramarik atara zuen oindala 20-30 urte gutxi gora bera,
eta hortik geroztik guk egiten dugu inauterietan, ez da, karnabalak, eta hor daukagu motxorrak ere, gero badaude hainbat dantza berreskuratu dituena, hainbat kanta, adibidez Santageda esan dugula, guk normalean Santageda ez dugu abesten, beti abesten direzan abestiak. Gu tradizioa mantentze horretan, egiten dugu zean itik datorren abesti bat, eta horrelako gauzak egiten ditu. Azkenean, ekitaldiak bai, baina... Eta ez bertako gerrian, baizik eta Euskal Herri guztikoak eta leku guztietan harrapatzen guten jana gola galtzen nahi dianak, ez da? Amateunez. Bai, hori da, bai. Ondo. Eta zuek, esan dezuen bezala, zu hasieratik zaudela hau antolatzen eta ja 4-5 urte guala. Bai. Dantzari bezala ere bai hasi txikitatik zaudete bertan, edo sartu zeate antolatzea historia, edo... Ez, ni txikitatik. Nire gurasoak dantzariek izen ziren eta orduen ni txikitatik. Lo único que gero ja musikan sartu nintzen eta Andramariko musikariei bat izan daz. Eta itituzu ere bai tokatze zaizue ekitaldiak, o dantzari bezala jutia hortikan, edo abestea, o ez dakik koru badakazuen, edo nola... koroa ez daukagu. Kantatzen, abesten saiatzen gara. Gero egiten duguna, kalera urtetzen gara, eta jentari gustatzen zai, orduan, ez dago txarto. Jendia ez te juten etxea, orduan. Ondo. Bueno, hemen indetuna da, hau dena txikitu eta hola dana sartuko dugu barroa, bale? Venga, dena dakau sartuta, eta hemen ningo deuna da trampa txiki bat. Bagizuet, telebistan magia egiten deula, eta esan dizuet, hau, egon beharko zula, hola, 48 ordu, ontzen, egun batetik bestea, edo 2 egun gutxienez, gutxienez bat, igual 2, eta guk indeuna da, hemen prestatuta dakau, hor gelditu dana. Nola geldituko zan? Ikuste zuen, nola hemen, fresko dauden, nola mardultzen hasten dian, behien sukuak ateatzen, eta honekin erresago azkarrago, eta marmelada, xamurragoa lortuko dugu. Orduan hau ere bai ingotena da, lapikon jarri eta martxan jarriko dugu. Ikusi, desberdintasuna, nola hartzen duen beste kolore bat. Hemen da kasue. Ingo deuna da, hemen ontzi bat hartu, ni usten dut hemen txe, bertan sartu, eta xoabe, kozinatzen junda dira. Bueno, eta badakit folklore jaialdi bat ere antolatzen dezuela, ez da? Bai, ustaian. Hortan ebai zer ikusia da kasue bilok? Bueno, ni papeleoan bai. Papeleoan bai, baina bueno. Zer remedio, Bai, hori tokatzen jata, hori toka baitzen jata. Eta nik zosan montatzen dut, así que bai. Bakoitza berian, ez da? Bai. Ala bihar da. Ustaian izaten da, eta da dantza jaialdi bat, eta hemen datoz, herrialde, tokatzen da herrialdetatik, ekartzen dugu bai dantzara. Bikain. Eta ze topatuko dugu jaialdi hortan? Bai, pare bat eguneko jaialdia da, jende asko tortzen da, egun baten fokalizatzen da dana, o nola da historia? Ez, Galdakon egiten dugu 2 egunetan, eta gero joaten gara Bizkaiko beste herri batzuetara. Gunez aldatzen zaten. Bai, hori da. Aste oso bat. Eta gune horiek urtero berdinak izaten dira, aldatzen juten dira, o nola iten da? Normalean asko errepikatzen daurie, eta beti alegintzen gara igual beste barrien bat topatzea, baina normalean bai. Baseat eta ondo portatu bali badia errepikatu. Horioketa. Hala, biardo, hala, bizitza, ama. Bueno, lagunak, hemen txe, marmelada martxan jarri deu, hemen, ikusi zu eze itxura hartzen nahi da gure reduzioa, utziko deu gehiago murrizten, eta gero gueltan aragila pregetuko deu, platano, banana matxo horire pregetuko deu, baina bitartean jungo gea horrena beste reportera ikuste. Ados? Eta zehazki jungo gea Arteaga Arategira, eta bertan erakutziko izkigue, txala mosketa, baino tradizionalak. Oazen ikuste. Kaixo Joseba, ni Aritz Arteaga naiz, Añorgatzikiko Arteaga Araterikoa, eta gaur erakutsiko dizuet nola zatitzen dut txala. Eta nundikan ateatzen dugu, gaur egun jaten dugun xerrak. Oain, rabillo ateatzen ari gara, eta hau balio du labean egiteko edo kazuelan egiteko. Oso goxoa gatzen da. Txala hau ez da aiatzen urte batea. Normalki, txala osoa
221 kilo pisatzen dut. Oain hasiko gehan, babila ateatzen, eta zerra hauek plantxan egiteko oso gozoak izaten dira. Hemen ikusten dezuten bezala, hemen dago, junta, gu deitzen duguna, alde bat babila dela eta bestea tapa. Eta orduan ikusten dugu nundikan sartu behar dugu labana. Biantza sartzen dugu, eta hor ikusten da, hor dagoela, banaketa. Hau femurra da, txala mezurra, hemen oso garrantzitsua da, ondo moztu, deitzen zaiona mintza, hola, ezurra, garbi-garbi geratzeko. Gero zurra hauek, neguan eta saleiteko oso gozoa dira. Hemen dago babilaren bukaera, eta hemen dago mokorra. Orduan oain, hemen kontu zibili bar da, mokorran ez hartzeko. Eta hemen daukazute babila. Tapa aterako dugu, eta hemen kontu eki bar da, porque hemen daukagu redondoa. Pieza hau, tapa balio du plantxa egiteko edo albardatzeko ere. Baina ez da asko egin behar. Sartaia ondo berotu, eta buelta eta buelta. Jentea bado tapa, beste batzuk mokorra kadera deitzen zaiona. Baina, bueno, gusto asko dare, eta hobe, bestela dena berdin eskatzen bali maute. Oain, hasiko geha ateratzen redondoa. Hau da redondo punta, hemendik hasten da. Hemen kontu uki bar da, porque pieza hau kontra da, eta hemen ez dago beste tokitan bezala, hainbesteko tokia, eta bestela sartzen zea beste piezan. Gaur egun harakin falta daude, eta animatzen diet, profesio oso politia da, baino gauza da ordu asko pasatu ardiela harategian. 17 urte nituela, ikastaro bat egin nuen, Iñaki Lasa irakaslea zela, eta hor ikasi nun, bueno, pizkate bai banekin, gurasoak harakina zian, eta orduan ikasi nun, hori bai pizkat, eta gero eskatu zuten Donostitikan, mutil gazte bat eta euskalduna behar zutela, eta orduan hasi nintzen hor Donostiko harategi baten. Daukagu, morcilloa, txankarra, bere zurrekin. Hau, jetxi behar dugu eta mai gainean jarri lanen jarritzeko. Hemen daukagu kadera, mokorra dela. Hemen moztuko dugu hau kontra da. Eta hemen daukagu kulata de kontra. Edo beste harakin batzuk, babila falsa deitzen diote. Kulata de kontra babila falsa, aterako dugu. Hau da, babila falsa edo kulata de kontra. Bueno, ikusi dezute, etxean jaten dezuten sierra, nola zatitzen den txala. Eta bueno, Joseba, ikusi dezuzuk ere, badakizu nun dagoen, eta hemen itxengo izun. Bueno, gero arte! Aupa, Aritz, ia izi artista, eta honek bingaina ez tekin, labanare arti moitzeko, bingainare bai, ikusi jaz, garbi eta argitzeiten. Bezarka bat, eskerrik asko, eta egia esan, zenba pieza dazkaun horre, zenba pieza. Eta gero nola dan, musika munduan bezala eta jaki munduan da bezala, gero herrialde bakoitzak nola azkan bere mosketak, bere gixauak, bere manejo desberdinak, eta hoi da guria, eta guria beti da guria, azalda dela. Bezarka da bat, eta gurian jarraituko dugu. Hemen dakat, onduta, gure aragila, okela kasu hontan, eta gero pasako dugu sartaietik. Hemen behitu nola izaigun murrizten, eta esan dizueten bezala, aida murrizten eta aida loditzen. Ez bada guztiz loditzen, baina murrizketan zaporek balinbazka kontzentratuta, ingo deuna da, hemen dakat, artoirina, errefinatua, txurila, urakin nazten dut. Eta honek iten diguna da, loditu.
Nazten dugu uraken zergatikan? Zergatikan botatzen bada arte irina, burrumito kaltatzen eskio. Bai. Uretan nastu behar da, gero fin-fina gelditzeko. Vale, hoi listo. Ingo deuna da, marmelada hemen egon da, egosten, bagizu telebista magia iteula eta hemen ordu erdi bat egon da egosten, eta guen hartuko garatzek, eta birrinduko, eta marmelada prestutziko. Eta oianak, nola zurigaioakin hain fin ikusi joten, ingo zuna da, zati bat azalak endu, Bai. eta atako ditugu Atzera be. tiratsuak, Vale. eta prejituko ditugu bananan txipak iteko, bale? Vale. Venga, eta hau esan da, jarraitu behar dugun mingaina ematez. Eta esan dezue, Lutierran azoka bat topatuko deulan, ez da? Larun Bai. batako izian. Hori da. Ze topatuko dugu bertan? Ba, zapatu goizean etorriko dira, bueno, Euskal Herrikoak diren lutierrak, Bai? eta Euskal Herritik kanpo ere, bueno, Euskal Herritik kanpotik ere etorriko dira hainbat lutier. Etorriko dira sardoak, horrek lauredak egite dituzte, horrek lauredak azkenean dira Hiru kaina. Bai, hiru kaina, hiru tutu, fita batekin, Bai. eta jotzen dituzte. Gero bai Gaskoniatik etorriko dira, eta Galiziakoak etorriko dira. Vale. Eta, bueno, aurre ikusi aldira, azkenean, kultura bakoitzeko, ba, gehien bat, instrumento tradizionalak. Ze ona. Hori Eta- urtero ikuste egoten da, o aurten nobedade bezala da, edo... Aurreko urtean ere egin gendun. Vale. Eta, bueno, horre egoten dira euren postuekin, gero erosteko aukera ere egoten da normalean, Vale. eta antolatzen dugu 15 minutuko saiotxo batzuk, bakotza ber instrumentoa zuzenean jotzeko. Ze ona. Orduan gero ikuskizunak ere bai aldia, egoten dira. Bai. Gauzea da, jenteak ikustea zelan egiten direzen horrek instrumentoak hasiera batetik. Ze ona. Eta orden ikusi aldozu, ikutu, eta gero Artista basoka bat izango da. Bai, orduan, bai, ezta? hori da, artisa basoka bat. Ze ona. Eta gero eko guz hemengoak be bai, Osa, Vale, txispa hemengo. dultzainak, eta Vale. gero guk egiten dugu erakusketa bat ere bai, instrumentoena. Eta hemengoan nundikan iritsi dira, nundikan juten dira hemengo... Ba, Nafarroatik. Vale. Espelakoak, eta gero... Nafarroatik, Arabatik ere, osez dator Ozez, albokakin. albokekin. Vale. Eta gero Bizkaikoak horrek egiten dugu, normalean. Bai. Ados. Baina ni nahi nun atea zure aitana. Nahi nun atea zure aitana, bai, kontatu bai, bai. hemen, esedez. Zure aita Ez. ze gauza iteitu. Ba, a ber, dantzataldean beti aritu izan da... Ze musaldi joa hori, a ber, Igual, zuko beto egiten duzu, Zanpatu barroaka bildurri Gehiago. gabe. Ah, vale, claro, es que gero inbar Bai, duzu txipak, zanpatu, egia da, claro. pregitzeko txipak Ja, inbertu. ni hemen egonaz olako txarrikeria. Bai, egiten. zu zanpatu bildurri Bai, gabe. hori. Honekin Bai, ez bota. dugu botako, gero bukaran pregituko dugu. Vale. Baina hori da, pixkat indarrain, pixkat Vale. txipak ateatzeko Vale. horrela, bale? Oso ondo. Bai, zera, zure aita lutierra dalako, ezta? Bueno, a Eta ver. Ze instrumentu iteitu zehazki? Dultzaina eta alboka. Horretan Ona. aritzen da. Osea, berez ez da bere lana izan. Berak bere Vale. lana eukiten zauen, baina bai da bere hobia. Beti ona, guzti ze izanako ona. lan eskulanak egitea, eta hori, eta egiten dauz. Eta Han iteitu behantzako etxeako saldu izateitu edo... A ber, Azokan topatuko dugu bai, bai. Ze ona. A ber, gehien bat egiten dauena da dantza talderako, behar Bai. izan instrumentoak eta materiala berak egiten dau. Baina, bueno, batan batek gure badau be, ba, erosi leike. Baina, bueno, gehien bat bera egiten dauena da guztetan jakolako. Orden horretan hobi ari. gisa Hori da, egiteu. hori da, bai. Ze ona. Eta egunero negu guzti pasatze gorriten asko iteitu edo... Bai. Bai, Bai, etxetik asko ez jako ikusten, Bai. Ez pentsa, Ai, ama, ze ona. Bueno, holako izatea historiak, Bai. Ez dakik lutierrak itea gustatzen zaio, no etxetik jutia gustatzen zaio, Hori nik uste dut etxetik joatea guztetan jako lagea, berez, bai. Etxean ez egotearren. Dana bat. Eta, bueno, bihar, galdakoa juteko. Nola gomendatzen dezue jendiai? Bakitolako histori dianian, bastakit autoakin estan pixka triskantza izatean, Bai. edo... A Nola ber. gomendatzen dezue? Horena trenez, badaukagu trena be bai. Eta orduen, ba, trenez animatzen dana, edo... Ba, transporte publikoan, ba, hobeto. Hasi nobe, ezta? Bai. Eta gero, hori Bilbotik ere autobusak ere badaude, azkenan galdako ez dago hain txarto konektatuta, azkenan autobusa deko, trena deko, Bai. metroa ere, bueno, metroa ez dauka, baina metroz gero lanzadera batekin galdako ere aldu zaitezke, oza, ondo dago, etortzeko. Ezin, hobe, bakizu zenba jende topatuko dan bertan, zenba jende jutea beste urtetan, gutxo gara bera. A ber, ba, jaialdi osoa kontutan hartunta milaka pertsona... Bai, Bai. Bai. Azkenean, Bai, que si gauean, hostial gabian, que si goizia, Claro, que si hori arrata da, lutierrak hori da, inbestia, bai. eta azkenian... Bai. eta gero azkenean, jente asko ere, badakienez taloa edo edatekoa egongo dela,
jente asko taloaren biladoa, horra egoten da, kontzertuak obrat ikusi, gero... Bai, igual kontzertu bat guztain zaiola eta horregatik jutea, bagoitza berea batikan. Eta zuek, zergatik esan diozuen balten batei ez dakina zergatik jun bihar dian area, ze topatuko duen, zergatik ezin duek alein. Azkenean, guk gure kultura ezagutzen dugu, baina askotan ez dakiguna da, Euskal Herritik kanpo ere badaudela gure moduan dauden kultura gutxitu batzuk, eta badala espazio polit bat, formatu polit bat, apuretik izteko beba, zer dagoen Euskal Herritik kanpo. Ze ona. Eta Euskal Herritik kanpo datorrena musika izango da, ezta? Bueno, geho lutierrak eba, eta historik eba, ezta? Vale. Bueno, eta bikote, urrengo edizioetako, ja basabete ja rapatzen eba, ez dakik gauza begola izate, ja papukatzen urrengo hasi beharra, ezta? Badaukagu, bai. Badaukagu norrekarri. Eta aurreatuko zuen zerbait edo sorpresa izan behar du? Ezin da aurreatu gehiagi. Ez dugu aurreatuko bada espada. Vale. Ondik ez tezo zinatu, eta? Hori da. Orduan, izango dugu apurtzu beten. Ondo. Bueno, hemen dakau dena preste lagunak. Zuek ez dakit, guain lasela zaizabete, gaur gaben hasiko ja txitxarek, biharko, ose? Bai. Bada, oso ekirioa dantzan badabize. Gente badago montajean. Así que huemen lasai. Zuek lasai, ez da? Hori da. Bueno, ni joa, platertxo baten bila, a ber, hemen txe uste jarriko deula, vale? Ingo deuna da. Ekarri marmela da hori, a ber, 6 txura dakan, egarra indeu gorkoan ebai. Vale, ingo deuna aragila atea. Venga, platerea atako dugu aragila. Hemen txe. A ber, barrutika nola gehatu zaigun. Esan dizuet, hau gehatu behar du hola, pixa sekretua bezala, Sekretua da, Erreginan bokatua, Ara, zati berezi bat. Ta Andramari taldeak, arrobiona daka, jende asko dabile bertan, edo nola da guantxe panorama? Bueno, egia esan aurten dantzari txikien klaseakaz edo ikastarakaz dira, eta pasan urtean baino ume gehiago ditugu. Bai, Elduak umetu india, ume gehiago aukera. Hori be, bai. Hori be, bai. Gatza, ondo, orduan umiak azidia be... Bai, pandemiak ez du lagundu, gauza hauetan, egia esan. Baina, bueno, apurka bagoaz. Bagoa aurraka, ze ona. Eta ze ona hozta betera bulu berrari urte guztian lanian, gauza hauek aurrea iteko, ez da? Bai. Bueno, hemen dakauna da, behitu, Erreginan mokatua, hemen patata bezala jarriko ditugu horrelaxe, eta inbiar detena da, geho, indeun saltxatxo hori jarri ere bai. Earra indeu gorkoan ere bai. Vale, abola. Eta jarritu igual mosten hori, Bai, gaur egunateako eta jarrituko deumen platanok iten, eta hemen jarriko jaten gozia basau dute, ez da? Hemen dazkan beste pipuzketa guaniteko, Vale. Oso ondo. Bueno, pagaldak izu ezue zerbait esan, o norbaitei zerbait eskertu, o zeo ze esan? Bueno, azkenean eskerrik asko, jaialdia antolatzeko behar ditugun laguntzei, azkenean Galdakako udalak pilo bat laguntzen dozku, ez? Eta gero bai, diputaziotik laguntzak ematen dizkigu, orduan haiei eskerrik asko, eta eskerrik asko... Batez betaldeko bai, asko lagunduten dozkuelako. Azkenean eure barik hau ez da posible. Dudi gabe, dana bezala, talde gabe, ez da bizitza honetan gauza guzti. Hori oketa. Oso ondo. Eta, bueno... Nirrikitan, sapi hori lepon jarri, eta dantzan azteko, Bueno, hemen ningo etena da, behitu, azkenian behitu, tantatxo batekin, ze testura polita gartzeun, Azkenean ekarri dugu, dantzataldeko sapia dana, logoagaz. Bota. Dotore. Oso ondo. Eta, bueno, eta jaialdiko kamiseta ere ekarri dugu. Oroigarri moduen. Ezin, aurreatu kamiseta honea, ingo deuna da, hau, behitu, gainetik bota horrela, vale, nahikua, gutxi gehiago data, eta hemen dakazue, gaurko erregina bokatua, marmeladakin eta platano txipakin, eta hemen, horrela agurtuko dugu arko saioa. Bueno, lagunak, bihar badakizue, Galdakoa jun, ondo pasa, eta ez pasa, txintxo ibili, goxatu, bihar talarun batean. Eskerrik asko.